Haupa, hemen daukagu beste ekuazio bat, eta ekuazio honetan ikusten dugu ez dagoela biderkadurarik egiteko, beraz, zuzenian hasiko gara, zatitzaileen artean, MKT ateratzen. 5 deskonposatuta, 5 geratzen da, 10 2 bider 5, 8 2 bider 3, eta 4 2 bider 2. Beraz, MKT izango da 2 bider 3, bider 5. Hau da, 8 bider 5, 40. 40 izango da orduan, zatitzaile guztietan ipiniko dugun zenbakia. 40, errepikatzen dugu, 40 orain zatitzen dugu, lehengo zatitzailearekin, 5ekin, 8 ematen du. Orduan, 8 biderkatu beharko dugu, zenbakitzaile osoarekin, parentesia derrigorrez ipini beharko dugu. Zuzenean ere alda biderkatu. 40 zati 10 4, eta 4 biderkatzen dugu 4x batekin. 40 zati 8 5, eta 5 biderkatzen dugu 5x birekin parentesi artean. 40 zati 4 10, 10 biderekiz gehi bat. Orain sortu dira biderkaketa batzuk, zuzenean ez ditugulako egin, eta hasiko gara biderkaketak egiten 8 bider 3x, 24x, 8 bider 2, 16. Zati 40. Bigarren zatikian, 4 bider 4x, 16x, 6x, ken 4. Zati 40. 5 bider 5x, 25x, ken 10, zati 40. Berdin, 10x, gehi 10, zati 40. Beti esaten dugu, zaindu behar dugula momentu honetan, hau da, marra bakarra ipintzeko gauzen momentuan, zaindu behar dugu zatikin aurrian dagozen zeinua. Kasu honetan minus bat dago. Horren dago esan, marra bakarra ipintzen dugun momentuan, lehengo atalian, minus horrek eraginekiko dauela ondoren datozen gai bietan, zeinuan. Minus 16x geratuko da, eta gehi 4. Eta gero hemen bardin geratzen da, plus egondalako, eta azken zatiki honetan, bebai bardin. Hurrengo pausua da, eragiketak egin antzekoen artean. Hemen daukagu, 24x, ken 16x, 8x da, gehi 25x, 33x. Gero, 16, gehi 4, ken 10, gehi 10. Zati 40. Eta bigarren atalean ez da holakorik egin behar. Pauso honetara iristen garinean, egiten duguna beti, zer da, ipini, biderkatzen, zatitzaile komun hori, atal bietan. Honekin lortzen duguna da, zatitzailea desagertzea, eta gure ekuazioa geratzen da, zatitzaile barik, honela. Orduan orain,
pizka bat hobeto idatziko dut. Bai, orain gure helburua da ekizak askatzea. Ekizen balioa askatzeko, erabakitzen dugu, adibidez hemen, lehenengo atalian agertzea ekiz guztiak. Horrek nahi dago esan, lehenengo atalian dagoen 10 hori ezabatuko dugula. Eta horretarako, -10 ipintzen dugu atal bietan. Honekin, lortzen dugu, lehenengo atalian bakarrik ekiz geratzea. Eta, bigarren atalian, lehenengo atalian orduan geratzen da 33 ekiz, eta bigarren atalian 10 ekiz. Ekizak atal baten geratzeko, adibidez erabakitzen dugu ezkerreko atalean, eskumako ataletik kenduko dugu 10 ekiz hori, eta horretarako kendu egingo dugu atal bietan 10 ekiz. Holan, bigarren atalian 0 geratuko da, baina lehenengo atalian geratzen da 23 ekiz. Berdin, 0. Orain, ekiz askatzeko, zati, 23 egiten dugu, eta ekiz berdin 0 geratzen da ekuazioaren emaitza.